otsailako bian, 1979an, atxiloketa batzuk egon ziren Durangon, eta jente horiekin harreman neukan, eta beste lagun batekin alde egin nuen etxetik. Eta, egun batzuk pasau ziren, eta iparraldera uninen. Iparralden egon nintzen ni urte bete hor bueltan, 11 hilabete urte bete hor bueltan. Eta jakin arte atxiloketaz informazioen horren jakin arte. Eta gero etxerantzat bueltan nintzen. Baina etxera etorri barik segi duen handik. Lehenengo 3 hilabetero inabezan Eibarren lehengusuen, osaba baten, lehengusu baten, haiten lehengusu baten etxi. Hane hortzen 3 hilabetero laba, jakin arte Durangoko zelako egoeri ez egoen, da horrek 3 hilabete pasako eta gero etxera etorri nintzen berriro. Hori izango zen, 1980 zen, erdi zen edo olako bat.